aurten euskara aldia ospatu behar dugu, Instagramen jartzeko. Zuzer zara, hau bizia da Belarri Prest. Nik paso, Santos. Mutur zimur. Nu, garrantzitsua denok parte hartzea, euskaragatik. Euskaragatik? Eta zergatik kantatzen dituzu Elisako abesti guztia gazteleraz. Nik? Jodas, hombre. Bai, señor, me han mirado a los ojos. Bueno, a ver, bat. Bueno, eta beste, alabare, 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 ez dakiz zer. Alaba, alaba, alaba euskaraz da. A ver, eta beste hartu euskaraz kantatzen ditut. Oso pozik gatoz bai jauna, kantari gatoz, oso pozik bai jauna. Baki zer egingo dugun. Kantak itzuliko ditugu euskarara eta Instagramen jarriko ditugu. Virginia Santos barra baja, amén. Dejar de seguir. Aitaren, semearen, alabaren, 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 alabaren. ¡Van! ¡Mugoli, Joan! ¡Monaki, Joan, no! ¡Ay, va! ¡Señor! ¡Me mira! ¡Eh! Euskeraz, José Manuel. Euskara aldiaren alde. Ez kanik ez dakizkita bestik euskeraz, gazteleraz ikasi nion kantek esi zen. Bueno, ba, oain itzuliko ditugu, bale? Venga, aukeratu bat, zer zara, hau bizi ala Belarri Prest. Aher. Bik die politiak uste dut, baina ni Belarri Prest, no? Belarri, begilarri, dana dauka gizajoa. Lau begi, bi neurona. Ekin diezaiogun lanari. Señor, me has mirado a los ojos itzultzen hasiko gea, vale? Bakoitzak esaldi bat. Vale. Ni hasiko naiz. Señor, jauna, ya está. José Manuel, hori itz bakarra da. Venga, Nik. Me has mirado a los ojos. Begietara begiratu dira, zu. Hori ez da sartzen, Santos. Ez dala sartzen, baina, bueno, bizkor-bizkor abestu ezkero bain. Ez dut ulertzen nola egiten dituen bertsoak hankaluzeak. Bera hankamotza izan da. Sonriendo has dicho mi nombre. Irribarrez, esan duzu nire izena. El arena ha dejado mi barca. Itzazertzean, utzi dut nire txalupa. Junto a ti, buscaré otro bar. Zer bar? Mar, da. Buskare otro mar. Mar? Horrek ez dakazentzik. Itxason ezin da kristo nodolean, tabernan bai. Begira bengoagatik arrazdo jamango dit. Buskare otro mar. Ze fuerte da un mosto. A ber, grabatzen. Jazta. Venga, ja. Ikasle kristau moralistak ere, euskaraldiarekin. Euskaraldia, sesua bezala, gehiago, gehiagorekin, gehiago eta... Bueno. Bat, bi, iru, lau, jauna, begietara begiratu didazu, irribarrez, nere izena esan duzu, itxasertzean, utzi dut nire txalupa. Oain publikatu, eta listo, jaza, zaretan dago. Aizu, Virginia, eta... José Manuel! Partiz bat jokatzen ez? Ah, partiza. Bai, bai, klaro, atzo azitako orain dikor dago, maiganean. Venga. Etzen un fitxai guituko, tramposa. Nola ba! Venga, zure txanda zen. José Manuel, zuame. Zei, moitu, eta berriz. José Manuel, ba! Zei, irugarren akin etxera. José Manuel. Zei,
Zaietera. Aio, José Manuel. Eta gure euskaraldia! Gure euskaraldia! Aio! Jauna! Begitara begiratu jaso! Aio! Santos! Ze? Seguro iruseiko atera ditula? Bai! Gezurra! Bigarren abiko bat zen nik ikusi dute bendik! My house, my rules! Eta euskeraz? Nere etxea, nere legeak!